Bira produkzioak Andoainen dagoen ekoiztetxe bat da, ikusentzunezkoa, eta ni bertan grabaketa eta montaketa lanak egiten ditut. Galdakara etorri naiz labur metrai bat grabatzera, eta elkarrekin Eñau Tolosa gidoilaria eta nik egin dugu gidoi bat. Zergaitik uste dugu dela garrantzitsua geuk kontatzea geure historia eta geure historioak. Kultura ulertzen dugu ez dela bakarrik entretenitzeko zerbait. Osea, kulturaren bidez ulertu aldugu mundua, aldatu aldugu, gustatzen ez zaiguna, garatu egiten gara, pertsona edo kolektibo bezala. Kulturaren funtzioa oso anitza da, eta funtzio sozial hori ere badago. Horregatik garrantzitsua da gure ondokoek, gure herrikidek eta haien ikuspuntutik sortutako artea eskura eukitea eta ikustea, irakurtzea edo disfrutatzea. Laburmetraia rider baten historia da. Bertan ikusten dugu gure pertsonai nagusia pakete bat hartu eta herriaren bestaldean entregatzen, eta bere ibilbidea egiten duen heinean, eszena desberdinekin egiten du topo. Eszena hauetan herritarrekin interakzionatzen du, komedia surrealistaren itxura duten akzioak izango dira. Honen atzean lanaren inguruko kritika sozial bat dago.